Arrastion. Gaietaziko gara, bai, baina gauz? Bai. Arrazten hori, eskerrik asko hona etortzean den, bai? Hasiko gara, gai horrenagaz, lehenengo puntua. 2023ko irailaren 13ko, eta hori hemen daukoa? Bale, hori zena. Bale, hori hurrengoko baterako itziko dugu, Oiko zoko bilkuren aktak onartzea. Bai, irakurriko zuek, bale. Hankatetza dekretuen kontu ematea, hori dana? Bai, asmoa da eskatutea batzuk ikusteko zeintzuk direzen, baina igual zu bidearen ederko, hirugarrena. Aurrekontuaren hirugarren hiruhilabetearen exekuzio egoera. Hemen, erarazi jatzue dokumentazioa, irakurriko dugu bakarrik honen zifra potoloak, sarrera aurrekontuari dagokionez, minus 2.000.000,960,76 euro. Eta gastu aurrekontua 2.000.000,957,0 bai? Meko aldea, eta besteagaz 48.915,37 euro. Bai? Bai. Obra kontratua berribigarren fasea prezioak berrikusteko prozedura. Bai. Bueno, nik errazalduko dut, gogoratzen bazarete, dela aurreko osoko bilkuran, iraileko osoko bilkuran onartu zen hasiera ematea prozedura hori, arraibiko fasearen, eta hori bukatuta alegazio fase bat zegoen, enpresari bidali zitzaion idazkia, enpresak ados dago, eta alegazioak esan duen hartuz, eta orduan bukatzeko, eslaitu hemen barko digoi ordeinketa hori azkeneko likidazio egiteko enpresarekin, eta hori izango ditzateko azkeneko resoluzioa. Eta hau bai dagokigu bozkatzea. Bai? Aldeko bozka? Bai. Bale, bosgarren puntua, barne informazioa sistema eratzea. Otsailaren 20ko2/2023 legea betez. Hemen helarazi jatzure bai boeko, bai, txostentzue eta beste bi euskaraz erdirazko txostentzuak bestakoak, eta Elenak aurkeztu duzku laburpen txikitzuek. 2023ko martxotik 2/2023 legea ezarri da. Araba ustei eta ustelkeriaren aurkako borrokari buruzko informazioa ematen duten pertsonak babesteari buruzko. Bai? Honetaz datza hau txostena. Lege honen helburua da, errepresalien aurrean, babes egokia ematea gure erakunden ustezko arabausten berri ematen duten pertsona. Horregaitik, sektore publikoa osatzen duten erakunde guztia behartuta egongo dira barne informazio sistema bat izatera. Lege honetan aurreikusitako baldintzetan. Gure kasuan eta udal txiki gehienetan bezala, Bizkaitikekin ezarriko dugu, abenduaren 1 baino arinago. Ark emango baitigu beharrezko tresna gure udalean egon daitezken arau hausten komunikazioa kudeatu ahal izateko. Barne informazio sistema horrek kudeaketako arduradun bat izan behar dago. Udal honetan idazkaritza kontuartzailetza lanpostua betetze dagoena. Eta laguntzaile pertsona gisa, Elena Galindo funtzionarioa egongo da, bion artean egingo da hori. Pertsona fiziko orok informatzaile babesteko agintaritza autonomikoari jakinarazia izango dio, zuzenean edo udalaren barne kanalaren bidez. Agintaritza hori Eusko Jaurlaritzako gobernantza publiko eta autogobernu sailaren menpe dago eta duela gutxi sortu da. Komunikazioak barne kanal horretan idatziz nahi ahoz aurkeztu ahal izango dire, eta ahozko komunikazioak eta aurrez aurre bilerak dokumentatu egin beharko dira. Lehenengo informatzailearen aldez aurreko adostasunarekin elkarrizketa grabatuz edo transkripzio osoa eta zehatza eginez. Prozedurari buruzko informazio guztia, inprimakiak barne, eskoragarri egongo direz Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioaren egoitza elektronikoan. irubebikoitza.euskadi.eus, bai, eta udalaren webgunean bebai, irubebikoitza.lemoa.eus.
bai? Honen inguruen, zalantzaren batero, ez? Bai, bozkatuko dugu, aldeko botoak. Edertu. Hemen zeigarren puntu bat txertatuko dugu eta da adibideatzu gaurreak izan dakoa eukeni, bai? Bueno, hau da. 2023 apirilaren 26an, Lemoako udaleko alkateak eta Eskaritza kontu hartzaileak txosten bat sinatu zuten Lemoako udaleko bideak garbitzeko eta berdeguneak mantentzeko zerbitzua kontratatzeko baliabide nahikorik ez zegoela adierazita. Gero ikusite, kontratazio maila osatu zen 2023ko urriaren 28an, eta han onartu zana ezin zen erreferentziazko kontratua Servicios Urbanos de Limpieza y Acondicionamiento SL-ri adjudikatzea. Bai, eta zenbatekoa, 227.000 bederatzireun eta 48 euro. Gehi 47.000 eta bederatzi euro eta 8 zentimo bezari dagozkionak. Aintzat hartu dire, zemondako epea, marreguneko epe horretan, beharrezkoa zen dokumentazioa aurkezteko, holan eginda, beraz, hemen gaurre proposatzen dugune da, lehenengo erreferentziazko kontratua, Servicios Urbanos de Limpieza y Acondicionamiento SL-ri adjudikatzea, lehena ibertutako kantidade horregatik, bigarrena, ebazpen hau prozedurako interesadunei jakinaraztea, errekurtsoak eskainiz, eta hirugarrena, dagokion kontratua sinatzea enpresagaz. Bai, hau importante ezin da gaur sartzea, holan erabiltzen dugu epea eta gaur datu za, atzo eta bagarez gauzea ondo gara ditzozu, buskatzen dugu, bai? Aldeko buska? Bai, ebertu. Bagan. A ber, eskairak eta itaunak. Hemen pendiente dekogu, pasaran ezoiko plenoan egindako galderei erantzunak emotea. Bai, hori baino harineo, ohartzo bat, eta da komentatzea web horien badau, baina hemen beha aipatzea gure dugu, egonkortzeko hautaketa prozesua, bai, gaur bertan zabaldu dela. Bitik, 29 arte egongo da zabalik, izena emoteko, eta hor gogoratzen dugunez, 3 peoi bat arduradun, eta arkitekto tekniko baten plazak, bai, finkatzeko edo gortu egingo direz, prozesu honetan. Bai, dokumentazioa guztiak rekorrien dau, eta baten batek interesara bade prozesu gehiago, Elena dagoenen horren arduradaz, eta bera lagunduko dozku guztiatzen. Bale, eta gero, galderei erantzuteko. Bueno, hemen ez da saioa, ez da. Bueno, bale, baina berak egindako galderak, ondo gara ditzu zuen, azalduko direz hemen, bai? Ados? Bale, galderei erantzuteko, enplego publikoko edozein deialdik berekin dakartzen aldez aurreko urratze batzuk egin behar direz. Horregatik, urratz horien zeintzu direzen azalduko duguz, nez eta galderetan jasota zegoen, bai, apurtzu bet argiago gelditu daiten informazio guztia. Lehenik eta behin, prozesu honetatik ez detan bagara, horre gure dugu esan, beste prozesu bat hasi behar dara. Bai, honako urratz hauek jarraituz. Bai, lanpostu hori hautatzeko oinarriak onartuta ez badagoz, egonda badagoz ez da barazurik, ez badagoz, lehenuak beharrei buruz hausnarketa egin beharko litzateke, eta ondoren lanpostuaren deialdia egiteko oinarri batzuk adostu, eta oinarri horiek onartuta deialdia egin ahal izango zen. Gero, segurtasuna koordinatzeko zuzendaritzarekin harremanetan jarriko ginateke, jarraitu beharreko urratzen berri eman, eta akademian dauden zalantzak izabidetu ditzaten. Akademiak 2024ko onartuta izango lukeen programazioaren arabera, hautaketa bizkortuko lukeen baterako prozesu baten sartzea baloratuko litzateke.
eta hautak eta berme guztiekin egingo litzateke. Bestela, jakin dategunez, prozeso propio bat egiteko aukera dago. Bai? Prozeso bateratu baten, horre gure da bezan, gure konture egitea gure prozedura guztiek. Bai? Udalasko langile hautaketaren arloan dituzten esperientziak ikusita, bata edo bestea, posible izango ziren, baina prozesu bateratu baten joateak, zati hori guztia eginda edukitzea albideratuko dute, eta prozesua bizkortuko litzateke. Gero oinarriak onartu eta prozesua akademiaren esku utziko dan, edo prozesu propio egingo dan erabaki ondoren, parte hartuko duten pertsonen baldintzak, lanpostu mota hori izan adera bat, bai? Ze pertsona aurkeztu ziren, ze baldintzak betera ziren, prozesu horretan parte hartzeko. Parte hartuko duten pertsonen baldintzak, lanpostu mota horietarako indarrean dagoen legediak ezarritakoak izango dira. Eta ez dira ondarrukoak aurrera eraman nahi duen prozesuak eskatu dituenetatik desberdinak. Hau da, LPS-ek berak adierazitakoak. Gogoratzearen, plazako burua bat, kidegoa udaltzaingoaren zerbitzua, mota funtzionarioa, eskala administrazio berezia, azpi eskala zerbitzu berezia, taldea zebat, lanpostu mailako osagarria 14, berariazko osagarria 14.902,82 euro, hizkuntza eskakizuna 2, gida baimena 2, baldintzak txandakatzea. Jakingo duzuenez, LPS-ek berak jasotzen ez dituen eskakizun edo eskakizun berezi batzuk ezin dira jarri. Gero jakina, deialdia abiarazita izen emotekopeak ohikoak izango lirateke. Inoiz ez hitzartutako ez bestelakoa. Eta izen ematea deialdian bertan zehaztuko litzateke. Deialdi bateratua batean bada, akademiak adierazi ohi duen formen bidez, elektronikoki edo aurrez aurre erregistroetan. Eta deialdia propio egiten bada, Lemoako udaleko erregistroan edo haren egoitza elektronikoan. Ez dago beste edozein prozesuari erantzitako zailtasunik eta ondarrokoak ez zuen ezer desberdinenik aipatzen honen inguruan, bai? Gero, azterketei, bale? Beste galdera bat azterketan ezin zen. Azterketak egiteari dagokionez, batera egiten badirez, non? Seguramente bekin izango lirateke, beste hainbet deialdi publiko desberdinekaz pasetan da modure. Eta berezkoak balitz, Lemoako udalak zehaztutako leku propioan. Deialdi propio eginez gero, ehunaka lagunek etorri aldirez eta hori kudeaketa gatzagoa izango da. Horien gainean azterketak egiteko lekoa, proben zaintza, proben kodetza, hau da, zuzenketa anonimoa egitekoa, zaintza katea bermatzea eta horretarako ez gaude prestatuta Lemoan. Eta udaltzaingoarentzako horrelako prozesuen eskaria ikusita, arrisku larria egongo dela horrelako prozesu baten sartzea. Hori da, guk ikusten dira. Bai? Gero, azterketak egiteari dagokionez. Gogorarazi nahi dugu, hau, bezalako administrazio bereziko lanpostu bat hautatzeko prozesuan, bertako galderek ez dutela inoiz hautagairik onena zehaztu. Eta hori komentatzen dugu, kale izendegi batetik edo udal honek udaltzaingoaren zerbitzua zaintzeko onartuta dituen ordenantzetatik harago, jokoan konpetentzia ugari sartzen bat dira. Eta ezin duguz aiztu. Berdintasuna, giza eskubideak, hau direz, holako pertsonak euki behar dauri esan lan hau aurrera eramango duen pertsona batek euki behar dauzen kompetentziak, bai? Berdintasuna, giza eskubideak, herritarren gana arreta, gaitasun bereziak dituzten pertsonekin esku hartzea, trafikoko polizia, zigor arloko polizia, joko eta ikuskizunen arloko polizia administratiboa, ingurumeneko polizia, desagertutako pertsonak bilatzeko polizia asistentziala, laneko eta etxeko istripuetako jardueketak, bide publikoetak gertatzen direnak, hondamendiak, uholdeak, bai, eta jenten beren burua babesteko eta pertsona oldarkorrak tratatzeko eta kontrolatzeko eskuratzen direnak ere eta abar luze bat. Horri gehitu behar zaio, praktiketako urte horretan, eragileek udalerriaren eta bere pertsonen ezagutze zabala eskuratuko dutela. Agian ez dakigu, baina oinarrizko ikastaroak berak lan ebaluagarri bat egitea eskatzen dago. Udalerriaren berezitasun guztiak islatuz. Kale izendegiak, interesguneak, bideak, mendiak, ibaiak eta abar luze bat.
udalerri bateko kale izendileari buruzko galdera sorta bat egitea, Lemoarako pertsonarik egokiena hautatzeko bermea dela pentsatu nire ustez, hautaketa prozesutik oso urrun egotea da, bai eta polizia zerbitzutarako bebai. Gero galderak. Dana gabizela azterketak nork egin, ez da? Azterketa teorikoan, idatzi galderak nork egin. Galderei eta hori egiteari dagokionez, ezin dut erantzun, ezin da erantzun. Ondo dakigunez, tribunalak berak du horren edukia zehazteko ahalmena, osatuta dagoenean. Galdera horrek nik erantzutea nahi izan nunez gero, susmagarria litzateke Lemoak ez duela prozesuaren gardentasuna babestuko, baina batez ere epaimahaiaren inpartzialtasuna eta prozesua egiteko duen ahalmena, eta zehazki merezimendu gaitasun eta berdintasun printzipioi jarraituz gehienezko puntuazioa lortu duen inor hautatu nahi izatea. Prozesua bateratua bada, Ondarroako prozesuan bezala, tribunalak izango litzateke formulatuko lukena. Bide batez, eta jakingo duzuenez, ordezkaritza handi egoten da akademiaz gain, eta gainera horien zaintza katea bermatuko litzateke. Inprimak eta prozesuaren zaintza eta gainerako berme guztiak. Gero, bebai aipatu gogoratu, arkautera joaten denak ez dekola zehazten gabetasunik. Udaltzaina izateko arkautera joaten denak lehiaketa oposizioen fasea gainditu ondoren, zerbitzua zein udalerritan eman nahi nuken aukeratzen dago. Aukera hori bere lehentasunaren arabera egiten da, eta Lemoa izango du gure herrian zerbitzuak eman nahi dituzten pertsonek hautatutako lehen udalerria. Ondoren, lehentasun ordenaren arabera, hautagai bakoitzak erregistratutako lehentasunaren arabera esleituko dira plaza. Eta inoiz ez da hautatuko Lemoa aukeratu ez duen pertsona bat Lemoara etortzeko. Bai, ez bada bere lehentasunen artean Lemoa eskatuta ez badeko. Ez da Ondarroarekin planteatzen den oso diferente, ez da urrun. Kasu honetan, pertsona batek Lemoan bakarrik lan egin gure badau, ala aukeratuko dau. Beste batzutan gure badau eta Lemoa bebai, aukera izango dau Lemoara etortzeko, baina ez badau aukeratzen Lemoa, ez da inoz etorriko. Naiz eta hautagai libera geratu, soberan, Lemoa ez badau inork aukeratzen, ez da etorriko Lemoara. Baldintza, ezinbesteko baldintza da Lemoara etortzeko Lemoa aukeratua izatea. Agurtzu beto lan lanaz, gero izaten zan ez proba fizikoak kauten, berdintasun kontuen, bai? Hemen, asko lusatu algara, ez da helburua be asko lusatzea, baina hemen dago emakumeak oinarrizko eskalako agente kategorian sartzeko sustapen plana, 2026koa, eta hau oso interesgarri da irakurtzeko, honen inguruen hainbet zehaztapen datozelako. Eta hauze, hemen aipatzen zan berdintasun teknikari bat, hauze, gaien adituek egindako lan bat da, segurtasun saileko berdintasun unitateak eta polizia eta larrialdietako Euskal Akademiak zuzenduta eta koordinatuta egon da. Bai? Eta horre, egune hori aldeko txosten bat da. Eta hori, frogak, badakigu ze baremo desberdinen dauzela, frogak egiteko esakentzia maila beti txikiagoa dela, eta badauz hortik tokatu dugu bebai, nor salatu dauen, horren kontra joan da, baina epaiak arrazoia mondotzon eta horren adierazita dago. Eta ez dakite zalantzaren bat egiten da, dana zaguta dagoen. Guk gure zalantzak adierako guz. Horrik saioari bidarik dut zuen? Bai, idatziz, bai. Jak ez da metorri, idatziz, bai. Gauza pare bat, bakarrik izateko, edo azkar barratu, edo perfilea dinosu dutxu gara beran, berdin izango da. Eskatan den perfila, zer hori eta hori dinosu. Eta gauza asko, ondarru izango du, ondarruko
bide horretan bardina izango da, edo ikusten dugu izalikela. Orduan ez dakigu zergaitik egiten da beste da. Beste esku batzutan izten dalako prozesu guztiak. Hori nik ikuste dut hori. Gero dinosu, eskaera, lemoara etorriko da, eskatuten dauenak, baina nor izango da eskatuten dauena, igual azkenengoa. Eta zein bat izango dira. Orduan, hori da gozea. Guk egiten badugu, ardunagun, jentea joango da, jakitun, lemoara alda da joan, eta igual eskatuko dago edo, baina egongo da, eta horra joango da, baina nok eskatuko da, lehenengokoak eskatuko da hori, soldata honak, leku honak, etc. Eta honak horreko da, nor jakin. Eta horrelakoak, lehen gurean bezan ginduen, gure ustez da, hori daudetzen modeloa dela, eta hor dago lekua. Gure aldetik horrela ikusten du, baina, zin maz. Oin, argi badeko zuen, legunean gauza asko dirudienez, ez ziren egon argi badeko zuen, baina gure aldetik ikusten dugu, beste izalekela asko zerriagoa, zuzenagoa, jentea etorriko dena beste era batera, herrikoia, zerbitzua, lehen esan dagoa. Horregongo dugun akta batean, eta berdin izatea, egon berezik. Eta kepak egindako galderari bale? Aipatu zen duen bitartekaritza, ez? Bai, edo ia horretan sozetan dabilen udaletxea ze hori entzuten da, Josuan. Bale, ez, hemen aipatu behar esetzen dugu, orta osoan aspalditik datorren, esaten arazoa egoera, eta nino, hemen dekogun ez da, gaur egun bertan dagoena. Ia hemendik doan zuk esan dago galdera. Bai edo ez, bakarrik, nire galdera zan de bai edo ez. Ez que ez dugu lertzen bitartekaritza zentzuan. Hemen egondan udalak eta zementeran arteko segurtasun kontuak egon direz. Udala jakinaren agian. Ez, nire galdera zan hortik, nire galdera zan bertan bizidan jenteak eta usoko jenteak esan dozte dauzela zurrumurruek udaletxa da bilela intermediario moduen entre bertako jentea eta Cementos Lemona enpresea topetako soluzio bat bertan bizidan jenteari. Bai edo ez, hori izan nire galdera. Bale. Ez, a ber, badakiko zelan dagoen orko egoera, zementera bera da jabea eta hor gabil bera, horreri irtenbide bat topetako. Hori ja berari dagokio. Zenbazetan da, hor dauzen biztanle guztiak lemoaztarrak direzela. Bai, orduan, gure dagokiogun arloetan, bai gabiz laguntan eta elkarlanean euregaz. Segurtasun kontuak egon direzenean, udaltzaingoa eta ertzaina bideratu dauz, eta gu jakinaren gainean egon da, ondoan egon gara. Eta gero hor gabizena mediatzen eta, sorpentzetan dut hortik zabizela egiten, gizarte arloko behar izanei erantzune emoteko. Zenbazetan da, hortik, jakin, hori da, mankomunitate eta euren arteko behar izan noiek kudeatzeko, bai gabiz, mediatzen eta laguntzen. Bai, zenbazetan da hor, kanpora joan berdirizela batzuk, orduan guri etorriakuz batzuk laguntzen, bai lekurin bat ezagutzen dugun, bizurin bat ezagutzen dugun, horrarte. Osea, gai honen inguruen enpreseagaz udaletxeak ez dugukin zelango komunikazio hori? Komunikazioa bai. Eta zen horabidetan joan da komunikazio hori, edo ze helburu ez? Enpresa konbentzi duteko itxidotzen gehogoten, edo ez, edo? Ez, horretan, berak badakizetan da bilen, berari dago kibore gozo galdetu berari. Berari nori? Ezin dugu erantzun. Berari nori? Enpresa... enpresari galdetzeko? Osa, enpresak zetan da bilen, nik ezin dutut erantzun, nik esan gotzun guzitan gabe zen. Ba, ez aiztezu. Hori ba, esan dagoa. Laburpena, gizarte lana egiten dela eta ez inmobiliarialako proiektu horren bat. Ez, inmobiliaria gazteko zer ikusirik. Inmobiliaria proiektua gure bezan, igeretze, harik etxeak edo harik ekizuek ez daite zer ez da bezebez egin da. Orduen udaletxeak egin duen berbea enpreseagazen horabidetan joan da. Esaten dutzu, koordinaketa zelan ikusten da, zegoera dagoen, zehara soaz... Baina enpresak gizarte zerbitzuk azesteko zer ikusirik, niot.
uste, bia bat dala zuek bertan bizidan jenteagaz, eta beste bia bat udaletxeak enpreseagaz. Eta nik galdetzen dut, bigarren bia horretan, ez da egon harremanik gai honen inguruen enpreseagaz, udaletxean partetik. Udaletxeak ez dugu eukin harremanik enpreseagaz gai honen inguruen. Udaletxeak enpresagaz? Ez, udaletxeak enpresagaz gai horren inguruan, ipini dauz mai gainean, pare bat bider, ni sartu nazenetik, gauzenetik hemen, no hemen nagoenetik, pare bat bider, bat ezin zen hasieran, segure zeurin edo beziren ezagutzera, eta beste asunto batzuen, bueno, emenak eta beste kontu batzugatik, aipatu zen hori gaia bebai. Eta Aipatu zen gaia, egoera, agarre, eta euren egoeran eta kudeatzeko era. Eta gero, gu horrekaz, eta horren azaltzen jaki bebai, jakinaren gainean egon behar direz, ze euren lokaletan dauzen pertsona direz, eta guri dagokigu, lemo astarrak direzen ninean, euri laguntzea, hori da. bai, ez da, galdera esan joan nolabide udaletxea harremanetan dagoen bertan dagoen bizidan jenteraz, por supuesto, dagoen, por hecho baietz. Hala nizin bako leukelako. Nire galdera esan, gai hau trateu deuen udaletxeak enpreseagaz. Zer nik entzun dotena da, udaletxea da bilela enpreseagaz negozietan, izteko bizidan jentea, itxidotzen egoten apurruek egorro dauen jenteari. Hori ez da holan. Ez que guk ezin dugu hori egin, eure hartu deure erabaki bat, eta ja hori kudeatzen da ez. Ez duztezu haitzean. Aitzen dut... Badakit erabaki edala enpreseana, nabilena esaten da, udalak intenteu dauen enpresa konbenzi duten beste irten bide bat topeu arte luzetuteko epeak dauen jenteari. Bai edo ez? Ez, eure da bezkudeatzen, eta guk eure kudeatu behar daude. Bai, obviamente, zera pribaue. Eukiez eta prozesu baten sartute dauz. Prozesu horrek epe batzu dauz. Berak, udalak ez deko gaitasunik. Obviamente, azken erabaki edala enpreseana, bakarrik nabil galdetzen, aber udaletxea saiatu den enpreseagaz apurtxu bet, holgetan... Zer pasatuko da nor, ez dakigu. Zelan joango dan kontu, ez dakigu. Bueno, zelan joango dan kontu, judizializatu eta dau hori dano dakigu. Bai? Orden entzuten da zurrumurru hori enpreseaga eta udaletxea bilela enpreseagaz berbaz irten bideren bat topetako guzurre da. Bai, ez dakit non dekurten da hori zurrumurru, baina... Egoera da, nik izan dutxu da non. Pero ez dakiz ez zurrumurru, non dike zabaldu da, edo zer izan da. Ez hori bakarri izan. Argi geratu da. Orduen udaletxeak gai honetan ez dabil ezer negozietan enpreseagaz. Ez dago negoziazio ez. Vale. Berak enpresari dagokio kudeatzen dago, eta ugabizor, elkarlanean koordinaketan, handauzen biztanlei. Elkarlan hori da ikuspuntu sozialetik bertan bizi diren pertsonei beste irtenbidea topateko, edo elkarlan hori da topetako irtenbidea bat enpreseagaz. Eta guk ezin dugu horrez ere egin. Bide bat daroa dinotxuk judizializatzeko kontu horretan. Bai, hori da gauze bat, eta beste bat da udaletxeak, udal moduen, bere herritar batzuk kalean geldituko dira ikusite, intentetea enpresia konbentzi duten, palo que sea. Hori izango da ja, beste kontu bat, torriko dana, eta desde luego udalak, egin behar dagoen guzti egingo dagoela. Gero etorriko dana, enpresiagaz berbait horretaz? Kepaztakit nora gure dozu joan. Ez que ez doztezu erantzun argirik emoten. Dinoztezu aldi berean, enpresiagaz ez dagoela SB, eta aldi berean dinoztezu elkarlanean zabizile enpresiagaz. Zer da elkarlan hori oduen? Esan dutxu zeren inguruan, ez nola repikatuten. Enpresiagaz elkarlana zeren inguruan ez doztezu esan? Bertan dauzen pertsonei, bale? Bai. Lemoako herritarrak direzen inean, laguntako, babesteko, hori? Bai, interpelo barik enpresia. Dio, gauze bat da, bertan biziren jentai esatea saiatuko gara topetan alternatiba habitazional bat, por supuesto, uste dut hori behar dala... Zer? Mulatzen baiatzu zuri, zeirten bide esan aldan. Zeirten bide esan aldan? Bere egunean enpresak ez esan zeuena, adibidez. Bloke horrik herrieri iztea. Tratu beten bidez, edo nolako, ez dakit, teknizitzu batan sartu bari. Bere egunean ez esan zeurien.
baina oin barriro entzuten danez herrien, udaletxetik zabiziela enpresea gazberbaz, apurtxu eta unkeseak de salojorrik atzeratuteko, zenik hori da entzun dutena, inkluso entzun dut 2 urteko epea. Orden, nire galdera zan, ia mai gainean dauzen horrik edo dire zurrumurruek. Zehor epeak, ez duz marketan guk ez enpresaria prozesuak berak marketan dauz, eta hori aspalditik datorren kontu bada. Datungo duzu guan, nik baina betu. Aspalditik datorren kontu bada. Zein? Kaleratzea hori. Bai, eske nien nabil kaleratzea ningure, nien nabil esaten problematika horren aurrean udaletxearen lanildo bakarra dan zerbitzu sozialan bidez, alternatiba habitazionalak topetea bizidan jenteari, edo udaletxeak horretatik aparte dekon beste hildo bat, eta komunikazio kanal bat, enpresea zabalik gai hau tratetako, eta beste irten bide posible batzuk aztertuteko. Bueno, ya Ya está. Bai, edo ez esaten gatxa besta bat. Zeu zer gehiago? Maien? Ez? Vale, listo. Eskerrik asko.